Kaixo, gaur baserriko animalien bilduman. Beia, ardia, katua eta potxoka ezagutuko ditugu. Goazen ba! Kaixo, beia naiz? Baserri batean jaio nintzen. Txal gazte eta kementsua izan nintzen, behi heldu bihurtu aurretik. Ugaztun handia naiz, pixutsua eta sendoa. Lau hanka ditut, buztan luzea eta buru handia. Adar luz eta zorrotzak ditut. Ile motza daukat. Ile luzea duten senideak baditut. Nire ilea marroia da. Baina besteena, beltza, zuria edo marroi desberdinekoa izan daiteke. Batzuk orbanak dituzte ere. Usaimena eta entzumena oso garatuak ditut. Eta begiak aurrean izan beharrean alboetan ditudanez, gizakiak baino askoz ere gehiago ikusten dut. Horrela, nire atzean dagoena ikusi dezaket ia burua mugitu gabe. Belar jalea naiz, eta egunean 8 ordu ematen ditut elikatzen. Landan belarra jaten lasai egotea atsegin dut. Ni emea naiz eta esnea ematen dut. Arra zezena deritzo, eta ez du esnerik ematen. Zezena, gauza pisutsuak garraiatzeko erabili izan dute gizakiek. Euskal Herrian adibidez, idi-proba herri kirola da. Idiek denbora mugatu batean, probarria ahalik eta urrutien eraman behar dute. Ia mundu osoko baserri edo abeltegietan bizi gara. Gizakiak duela milaka urte hasi ziren gurekin bizitzen. Gure esnearekin gauza asko egin dituzte. Jogurtak, gaztak, gurina edo izozkia, besteak beste. Betizu arraza da Euskal Herriko behi arraza ezagunetako bat. Ikusi duzu inoiz horrelakorik? Beno ba, belar freskoa usaintzen dut hor aurrean. Nire gogokoena. Agur! Zein behin mota gustatzen zaizu gehien? Ile laburrekoa edo ile luzelkoa? Eta behiak bezala? Usaimen garatua duzuzuk? Entzumena? Agian ikusmena? Kaixo, ardia naiz. Tamaina ertaineko animalia naiz. Beltza naiz. Nire familian badira zuriak direnak ere. Behin batean, paseotxo bat ematen, ardi batzuekin topu egin nuen, eta badakizu ezer? Ardi basatiak, gizakiekin bizi ez direnak, marroiak dira. Belarri handi eroriak ditut, eta entzumen bikaina. Nire begiekin hainbat kolore bereizteko gai naiz. Beltza, gorria, marroia, berdea, horia eta zuria. Beste kolore batzuk ordea ezin ditut ikusi. Morea, laranja edo arrosa adibidez. Ile gizkurra dut. Gizakiek nire ileari artilea deitzen diote, eta arropa egiteko erabiltzen dute. Nik ez dut adarrik, baina beste ardi askok badituzte
eta harrenak benetan ikusgarriak dira batzuetan. Belarra jatea pila gustatzen zait, denbora asko ematen dut belarra ondo murtsikatzen. Taldekoia naiz, nire familia eta lagunekin egotea gustatzen zait. Bakarrik geratzen banaiz, oso urduri jartzen naiz. Horregatik, gutako bat mugitzen denean, beste guztiek jarraitu egiten diogu azkar-azkar. Euskal Herrian, gutako familia ugari bizi gara. Agian, gure izenak entzun dituzu, Latxa, Karrantzakoa edo Sasia beste askoren artean. Hemengo gizakiek nire esnea hartzen dute. Horrekin, gazta eta postrez berdin asko egiten dituzte. Jogurta, mamia edo izozkiak adibidez. Ara begira, nire familia badoa, beraiekin noa ba. Probatu alduzu inoiz ardi esnearekin egindako jogurta edo izozkia? Kaixo, katua naiz, etxe katua ondo esan da, gizakiekin bizi naizena. Ugaztunen artean txikia naiz. Noski, ni baino txikiagoak diren bestelako animaliak badira, baita ni baino askoz handiagoak direnak ere. Baina baserriko beste animalien aldean txikia naiz. Zaldia, beia, txerria edo txakurra ni baino handiagoak dira. Da hala ere, animalia azkarra naiz, usaimen entzumen eta ikusmen garatuekin. Beraz, ehiztari aparta. Lau hanka ditut, begi txikiak, eta iletsua den buztan luzea. Beste felidoak bezala, atzapar luzeak ditut, gorputz indartsua eta malguntasun garatua, erreflexu handiekin. Horregatik, batzuetan, nire mugimenduak ia ikustezinak dira gizakientzat. Lasai egotea gustatzen zait, eta deskantsatzeko beharra dut. Horrela, egunaren zati handi batean lo nago. Gizakiek nire ahotsari marruka edo miuka esaten diote. Hala ere, nire sentimenduak adierazteko belarriak erabiltzen ditut. Lasai banago, belarriak tente ditut, alboetara okertutak baditut, haserrenago. Eta belarriak beherantz eta atzera ditudanean, beldur naizela esan nahi du. Animalia haragijalea naiz. Baserrietan oso lagungarria naiz saguak eiztatzen. Baina orain, deskantsatzeko ordua dut. Pixkatxo bat etzango naiz. Agur. Katuak belarriak atzerantz jartzen ditu. Da zuk, nola adierazten duzu beldur zarela? Ezagutu duzu inoiz etxe katu bat? Nola deitzen zen? Kaixo,
potxoka naiz. Euskal Herrian jaio nintzen, 11 hilabete amaren sabelean eman ondoren. Nire tamaina ertaina denez, ponia naizela diote gizakiek. Lau hanka eta buztan luze iletsua ditut. Ni marroi iluna naiz, baina nire familian badira beltzak direnak ere. Sudurzulo zabal eta ezpain lodiak ditut. Kalpatxa luzea dut buruan, begietara erortzen zaidana. Nire lepoa sendoa, luzea eta indartsua da, eta nire belarriak mugikorrak. Triangelu formakoak. Begi txikiak eta ilunak ditut. 200 kilogramo inguruko pisua dut. Ni bizi naizen eremuan potxoka esaten didate, baina beste leku batzuetan izen ezberdinak jasotzen ditut. Ordunteko zaldia, xamalko, basabehorra, zaldi txikia edo potxa besteak beste. Landa eremuetan bizitzea gustatzen zait. Irakin freskoa jana ahal izateko. Basoetan paseatzea ere gustatzen zait. Nire arbasoak duela milaka urtetik bizi izan dira lur honetan modu basatian, gizakiek ez izituzten arte. Haien marrazki ugari agertu dira Euskal Herriko hainbat leizetan. Adibidez, Ekaingo leizean daudenak. Hauek oso ezagunak dira. Gero eta potxoka gutxiago gara. Hau da, desagertzeko prozesuan gaude. Azken urteetan ordea, Euskal Herriko zenbait tokitan arraza babesteko ekimenak abiatu dira. Benetan espero dugu, gero eta potxoka gehiago ikustea gure landa eta basoetan, lasai-lasai jaten edo paseatzen. Bazenekien potxokaren arbasoen marrazkiak badirela hainbat leizetan? Ikusi alduzu inoiz potxoka bat? Hurrengora arte, agur!